Kaixo, ongi etorri, ni Dorlete Zeizanaz, lehen hezkuntza graduko 4. mailako ikaslia, Eskoitzako kampusa zeuketia gurozue, etorri! Mondragon Unibertsitatien hezkuntza eredu praktiko baten oinarritzen dugu gure ikasketa prozesua. Proiektuak taldeka itzen ditugu eta holan eskolako gaur egungo eta etorkizuneko erronka errealei aurreitzeko prestatzen gare. Este moduluan teknologia lantzen egon garenez, Maki programa erabilita, programazio sekuentzia batzukin ditugu eta hortikan umentzako jolasak sortu ditugu. Zerotik hasi gara pentsatzen apurtxo bat zeintzuk dira umen interesak eta holan, eta gure kasuan adibidez programatu dugu umeentzako mesa de mezclas moduko bat. Nik uste dut oinarrizkoa dela programazioa eta holako gauza jakitxia, azkenien gaur egun zehose garatzen da biena da eta urte batzuk aurrera pasetan dienien helduko dela puntu bat hori jakitxia ezinbesteko izango dela ez. Eta honekin gauza asko lantzen die, azken irakasteko orduen abila izateko puntu hortan ez. Bi eraikinek osatzen dago Eskoitzako kampusa. Lehena 17. mendeko eraikin historiko bat da. Bigarren aldiz, aurten metodologian mesedetan diseinatu eta berriztu den eraikina da. Graduen konpetentzia pertsonala eta profesionala garatzen ditugu irakasle sortzaile eta eraldatzaile izeteko bidien. Lehenengo mailatik hasitza eta graduak iraun bitxartien, ikastetxe ezberdinetan praktikak itxeko aukeria dauko, Euskal Herrixen zein Atzerrixen. Praktikun honetan aportaitu ditena da ziurgabetasuna lantzia, ikasle talde baten aurrian bakarrikan naholako azken finean eta danai erantzuteko edo gai izan behar delako. Eta baita momentuko erabakiak hartzen, ze adibidez bi ume haserre edo burruka nahi baldin badia momentuan erabakitzen baldin badezu banatzia, horrek dazkan ondorioak izan laizke hobea edo txarrea. Eta holako hainbat egoera aurkitzaia egunerokotasun bat. Nire aporta bastana izan da azken finean garapen bat, bai pertsonalki eta bai profesionalki garapen bat nabaritzea nire buruakiko. Azken finean konturatu naz aurrek benetan zoriontzitzen doztiala eta behin gelaratzen azenean nire arazoak eta nire kanpo eragileak alde batera lagetako aukeria eskaintzen doztiala. Irakasleak gure bidelagundie prozesu hortan. Hortarako gutako bakotxak tutore bat dauko, gure garapen pertsonal eta profesionalean aurrera itzen laguntzeko. Gainera, eraikin berri hontan, egunerokoan beharrezkoak ditugun baliabide tresna eta zerbitzuak eskura ditugu. Kolaborategian, hainbat proiektu ezberdin lantzen ditugu, STEM proiektuak bereziki, pentsamendu geoespaziala lantzeko adibidez dronak erabiltzen ditugu, eta pentsamendu konputazioaren oinarriak lantzeko hardware librean oinarritutako plaka ezberdinak. Guzti hau, hezkuntza berrikuntza eta proiektu erreleetan oinarrituta. Unibertsitateak ikasleoi bekadun moduen aritzeko aukeria emuten duzku. Bide batez, ikasketak ordaintzeko laguntza emunaz. Aurten nire nengo urtea da teknologia zerbitzuko bekadun moduan eta hemen lan egitea ematen dit aukera autonomia pertsonala izateko, ezagutza eta kontzeptu ezberdinak bereganatzeko eta azkenik esango nuke ikasketak eta lanak konpaginatzeko aukera dudala eta nire bizitza edo egunerokotasuna antolatzeko aukera paregabea da. Pertsona desberdinak ezauketako tokixa, proiektuak itxeko espazioa, pertsona bezala hasteko ingurunia. Eskoitzako kampusa, eraikin bat baino gehiago da.